Eibar guztian etxe zan euskigia danian. Eba, dendetan, da elixan, da juntamintuen, da juzgaua, da danian etxe zan euskeria orduan. Eibarra etorrena, baina nuzitxoak, guardia zeilape euskaz ikaste guen. Danak euskaldunak, eta erdaldunak karabinero talagoak eta ikasi berko euskeraz. Danak erki ikaste zuen. Gure amak eta pentsu gezer deraz da, eze, euren ideologizia, abertzaletasuna eta gure amak handarako, zeberki bazen, euskalduna zituen da punto. Bai, inok zuri bezer esan gure deraz. Gure etxarra mena erdera enporan, milizia nuagat edo zazen, uizia ero eske, osi edo zazen da. Da, kuanto bade preguntatzen boten arek, zeban jakitzen gure etxasen, zezatzen. Erdera zuri bez. Papes. Gu gerra erretia euskeraz. Gerra ustein zien komerizia zen. Gerra erretia beti euskeraz. Gu erdeazko libro egin duzen, eta ate zuen demiziko zea Sabin Euskalduna. Euskeraz eskritu zen dana. Zeratik egan, gu erderaz zehatzen maldima ginean, ezik eta ba, ara mugu zela. Antzerkian hasi nintzen ikastolan lehenbizi. Trapusarrak, antzerkia trapusarra dago abesti bat, dago. Ba, nekin nun Elbira Zipitreak moldatuta ikastolan. Bien jabe azirun da, oitamasei bitartian, nola Franko artian ez zeon hemen, ba, orduan euskeraz itse ematze zuen. Prueba da, niko handikan orduan eakotzitako kantu ba, eta ibili naiz bi estrofa zitula ustet, eta bat, ondikan, ez dakit memorizan azango nizuken, baina oso politia da. Eta, oi bai kantatuko itzutela. Bai ederra dala, aberri maitea, bere mendi ibaita itxaso bazterreak, nekazari zendo itxastar gogorrak, ume buxu gorri eta gazte bizkorrak, Eia euskaldunak eutzi, aberriari beti-betiko galdu ez dedin, eta erori hotzegin guztio, gora, euskaldunen aberri ederra, gora eta gora.